Diogu, bea, berak hitz egingo du, ba, preso eta exiliatuen aldeko elkarteko ba, bozera maila izango dugu. Eta, bueno, berak baritxiri buruz zerbait izango dugu. Egun hon den hori. Valentxi, gu, gogoratzen dugunez, beti eta etengabe jardun zuen presoen alde. Bizitak bati eta besteari eginez, mota guztietako presoak bizitatzen zituen bere adiskidetasuna adieraziz. Gainera, bere presoen aldeko jarduna ez zen mugatzen horretara. Izan ere, gaur egun hain ezaguna ditugun ostiralero egiten dugun enkartelada eta mariskada berari zor dizkiogu neurri handi batean. Seguru gaude, bizi izan balitz, ekimen horiek indartzen aritzeaz gain, honezkero beste behin batzuk ere sortuko zituela. Zeren eta ekintza gizona izateaz gain sortzailea, ekintza eta jarduera berrien sortzailea ere izan baizen. Eta bere gizatasunarekin jendea erakartzen eta presoen aldeko lanean jendea biltzen artista izan zen. Guri berak irekitako bidea jarraitzea dagokigu. Horrez gain, bide berriak aurkitzea, behingoz presoak eta exilatuak etxera ekar ditzakegu. Orain, bertso bat, preso batek bialdu ziona, barkatu ondo egiten ez bade, baina. Bihotzekoa jota hil zarela diote, zu beti borroken bihotzean egon zaren hori. Bastertutakoak lagun etorkinen lur, gazteekin gazte, zahar, euskaldun berri, presoen adiskide zaitugu maite. Herri baten etorkizuna, eguneroko egite, bizi osoa horri, mendekatuta bihotzez. Presoak eta exilatuak etxera. Gora Valentxi! Gora! Esto va por Valentxi. Nosotros somos de la asociación de la DE y Madres Luchadoras por la Droga. Y nada más quería agradecerle a Valentxi lo que nos ha ayudado. ¡Viva Valentxi!
Denontzat, edozeinentzat, libre dagoela. Orain joatea, kresalara, kresala elkartean egingo dugu lunch txiki bat, Valentziren omenez. Eta, ba, bueno, kantatzen hasi eta arroz norakak botago ditugu hemen itxasora, Valentziri hor egin. Besterik.